Urtean harreko 19. domekie. Gaoz, momentu honetan, bizitzen eta dastatzen Jaungoikoaren ibilbidea, Elias egin eban moduan. Ahab eta Jezebeletik ihes egin eta benetako Jaungoikoaren alde egiteagaitik jasarpena jasaten dau. Profeten ezaugarria da. Gizakiaren aldeko eskaintzak indartsuen gaitzespena dakar. Iesean atzekatu betuta eta akituta sentidu eta hiltea nahi izan eban. Bere egitekoak ona esazik txarkeria ekarrelako bere buruarentzat. Baina Jainkoak ez da inor bertan behera izten. Aregitxiago, eroaldi eta jasarpenetan, altzau eta jan, bide luzea data. Oraindik Jaunaren mendira ego behar dozutanik, dinotxo Jainkoak, neure eskuaz ikutiko zaitut. Aurra egiteko unea data. Danok jasaten dugu giza esperientzia hau. Bizitzan zehozera aurrera, atarateko ahalegina indarra. Iusinoa jarten dugu zanien, susmo eta ulertu ezinak sortzen dira. Eta zalantza dugu aurrera. Egia, egin ala ez dakiguta, zer ezer garbirik atarako dugun ahalegin horretatik. Horrezagatik geureaz geratu eta bestei eskatzen deutzegu ahalegina. Oroen mugaz betetako egoera horretan, ezin dut gehiago esaten dodanien, Jaunaren aingeruak hause dinotxuku, altzeu, jan, bidea luzea data. Jainkoak dei egiten duzku, bere egitekori, jarraipena emonde jogun eta bete daigun. Jainkoak indarraz berea gara. Jainko aitak hitzak aholkuak ondo geratzea, zaplada bizkarrean, ez ezik espiritu bera. Jainkoaren seme talaban egiten gaituen espiritu emoten duzkula sinistuta. Bateoan jasoten dugu bere indarra, eta indar horren eraginez Jesusen antzera. Bere maitasunez bizi behar dugu. Eta hori nabaritu egingo da gure bizitzetan. Indar horretan arabera jardunez, hau da, maitasuna, barkamena, zerbitzoa, gertutasuna agertuz gorroto eta indarkeria barik. Kristo da gure eredua, begirada sinestaduna, emoten deuskuna. Jesusen atzetik jarraitu eta geure burua egokitzen itxiko diotzagu. Jainkoak entzun egiten gaitu, zailtasunetan lagundu egiten duzku. Horrezagatik egokia da ariz otoitz egitea, abestea, ona dala oiukatzea, bedinkatzea, gorestea. Urkotasun eta apaltasunez esan dugu salmoan, Jaunaren aingerua, begirunea diutzenen artean jarten eta bizitzen. Gure euskarri eta janari da. Jainkoa gure artean jartzen da bizitzen. Adore, indar emoten duzku, girian janaritu egiten gaitu. Ez edo zein janariagaz, biziaren nogidan Jesus beragaz baino. Jesus ogilez emoten jaku, eta beraren gan bizidana, betireko bizida. Jesus zerutik datorren eta goze eta premina guztiak asetzen dituen ogia da. Ogi haunok bere bizi egitea entzutea. Ogi honetatik ikastea, betiko bizia izatea da. Horretarako ezinbestekoa da, Jesusengan sinestea. Fedea eta maitasun hori, erantzuteko eta onbera eta biosberadan Jaungoikoaren gandik jasoten dugun oparidan bizi barri, hori ekiteko, gogoa izateko, bidea, aurrera, anai arrebok, bidea luzea eta altzau eta jan. Jainko algustidun betikoa. Espiritu Santuak irakatzirik, zuri aita esateko eskubidea emon dezkuzu. Sendotu gure bihotzetan, zure aheme alabatzako espiritua, haindu dezkuzun bide betean sartu gaitezen. Otoitzoren hasierak beti unkitzen hau, Jainko aita deitzeko aukera realak. Oso ituta egon gaitekez, baina sinistu ezine da. Jaungoikoaren seme alaba gara, eta Kristoren lekuko izan gura dugu munduan. Deionek bigarren dimensio bat beba dau. Gure bihotzetan, Jaungoikoaren seme egiten gaituen espiritu barritzea. Hau da, Jainkoak gutako bakotzari egindutako oinordetzan bizitzeko gai izatea.
berpiztuaren lekukoak, zeruaren helmugara deituak, eta lurraren jainkoa erreinua eraikitzen dabenak. Hartu bihotzonez jauna, zure leizaren doai honek, guk eskaintzeko zuk maitasunez emonak, egizu zeure indarrez, gure salbazioaren sakramento. Parien gaineko otoitz honetan, jainko atseginaren eskutik garamatza. Haren eleizari eman ezaizki jakosan errukiaren doaiak, hari eskini alizateko. Jangoikoaren maitasun hain handia da. Gu guztiontzat gunon erredenzioaren bidea erakusten duzkun jangoikoaren maitasunen zati bat. Guana izutzen dana, eta guteko bakoitzarentzat grazia dana. Horrela, gizakiaren eskuetatik pasa diren kreazioaren frutuak Kristoren gorputz eta horrela aldatzeko. Graziak eginak izan garen hoi, jangoikoaren irudi eta antzekotasuna munduaren erdian, berpiztuaren lekuko bihurtzen dutzen bezalazen. Galduta ebilen gizakia zerrukiturik, Virginia Gandhi jaio zen. Gurutzean hilik betiko eriotzatik atara gaitu. Eta hien artetik bizturik betiko bizitzearen jabe egin. Urtean zegarreko domekako bigarren prefazioa, salbazioa misterioa. Prefazio honek oso ondo lotzen dago eguneko evangelioarekin, eta baita horreko asteoetako inbe. Kristok bere bizitzarekin eta eguneroko zereginagaz erakusten duzkulako jainkoak, gizakiaren salbaziorako dauan plana. Horrezagatik, gaurko evangelioak Kristoren bialketaz berba egiten duzku salbazio plana erakusteko. Gure galera zerrukitu Virginia baten gandik jaio gure izan ebalarik. Jaiotza horrek eta bere bizitza publikoak erakusten duzku ez zelan erakusten duzkun aitaren ganako bidea. Jainkoak oparitu dutzen mezuan bizitzeko gai gariala, jakinda. Bizitza mezu, bizi eta emondako bizitza. Azken afarian, esaten dezkuzun lez, har eta jan egizue hogi hau, hartu ezue eta jan, betiko bizitzako izan zaitezen. Hogi Kristoren agia baita, gurutzean bere bizitza monebana, gu betiko bizitza izan gengian. Hartu dugun sakramentu honek salbado gaizala jauna, eta sendotu zure egiaren argitan. Azkenean, eukaristia jaunari eskatzen dutzu. Sakramentu enten jaun hartzea jaso dugunuk, jau betu gaitezan jaso dugunaz. Bizia emotera datorkigunaz. Olangutako bakotzetan bide hori, egia eta gure bizitzan Kristoren argia, dalurren betiko bizitzarantz giratutako gaitxuena. Aste hona izan. Astean zehar ikusiko gara.